Emanaldia hasten da con explosión de colores patadantza, eta bukatzen du iluna bat, hori zer nahi du esan. Bueno, gu montatu dugu dantzak eta kantuak eta denak, segun el gusto personal. Gusten dugu gure kultura modu batean, estimatzen dugu hau da interesantea eta moldatzen. Nafarroako Baztan ibarrean gazteak dantzan hasteko prestatzen ari direnean, borobila osatzen hasi eta txapela eskuan dutela, haunitz urtez esaera errepikatzen dute behin eta berriz. Esaera horrek gizarte tradizionaletan ohikoa den denboraz kanpo bizitzeko nahia adierazten duen horri baten, eta esaera horren baitan denetarik sartu daiteke. Ikuskizun honetan, Juan Antonio Urbeltzek eta Argia dantza taldeak, Elgoibarko Aritz dantza taldeak, Eibarko Kezkak eta Iruñako Dugunak, euskal jatorri eta estetika desberdinetako dantzak irudikatu dituzte. Arriaga antzokian aurkeztu dutelen aldiz, haunitz urtez ikuskizuna, bertan oinarri direlarik Arrateko eta Iruñako ezpata dantzak. Azken urteotan berreskuratutakoak eta berregindakoak biak ere. Juan Antonio Urbeltzentzat simboliak eta metaforek erabateko garrantzia dute euskal folklorean eta ondorioz euskal dantza tradizionaletan ere bai, eta ezpata dantzak ere batu bere esanaia. Ezpatie bi zentzu. Alde batetik da ezpata, arma. Beste batetik ezpatie da mandeuli. Orduan, zu ikusten zu eta esaten zu ezpata dantzari, hau zer daukagu hemen, esateko, zer daukagu? Un bailarín de espadas o un tábano bailarín. Politagoa da tábano bailarín. Eta, claro, zu hartzen duzu, eta ikusten duzu Durangoko espata dantzak, herria desberdinak, eta espatan, harrapatzen dute bi eskuekin. Hemen, eta gero, alfilo juten da beste eskua. Egiten dut, erasoak egiten dut, hemendik anaraino, es la proboscis del insecto. Ni naiz goitiberan mandeuli bat. Egiten dute sortzinango, eta han daukazu mugimendu guztiak, tabanoa. Tabana eta doinuak, ez? Porque sortzinango, txistuakin jotzen dute. Baina entzuten duzu pixka bat eta da, mandeuli bere murmur, ez? Mugimendu guztiak, hor dago, ez? Orduan, da rito conjuratorio kontra, mandeulin kontra, ezpatien kontra. Iruñako Duguna dantzataldeak errekratu zuen duela urte batzuk Iruñako ezpata dantza. Berdina egin zuten Eibarko dantzataldekoek Arrateko ezpata dantzarekin. Biak ere iraileko erromeriatan dantzatzen dira. Eibarren Arrateko Amaren omenez egiten dutenean, Iruñan berriz San Fermin Txikiren omenezko festatan dantzatzen dute. Eta pixka bat aztertuz, mende horietan Iruñan egiten ziren dantza motak eta zenolako jantziekin egiten zituzten, zenolako dantzak ziren, zenolako musikatresnekin dantzatzen ziren, eta baita Euskal Herrian eta baita Europako kontestuan egiten ziren beste ezpata dantza batzuk ikusita, aterako dugu ezpata dantza bat egun hontarako. San Fermin aldapakoaren egunerako, iraila bukaeran izaten da Iruñan. Eta hori guztia pentsatua geneukanean, falta zitzaigun, kasik zailena dena, ez? Eta da hori gorpustea. Argia dantzari taldeak zortziko ikuskizunaren hasieran horrelako ezpata dantza eder bat egiten zuen, Gipuzkoako ezpata dantza bat, eta ura izan zen pixkat gure inspirazio iturrietako bat, Arrateko ezpata dantza berregin genuenean orain dela 5-6 urte. Berregite lan hori Urbeltzek ontzat edo eman zuen eta iruditu zitzaion zeukala tokia prestatzen ari zen ikuskizun berri horretan, eta hori
eta Iruñean San Fermin aldapakoaren inguruan egindako ezpata dantza, zuzen argiak eta dugunak elkarrekin egindako ezpata dantza horrekin batera elkartu, eta berriz ere aurkeztu da antzoki batean, kasu honetan Onitz Urtez ikuskizunean Harri Gantzokin. Bi ezpata dantzen artean gertatzen dela da, oro har Europako ezpata dantza guztien artean gertatzen diren antzeko kontuak, eta da, egitura formal orokorrak oso berdintsuak direla. Hau da, helduleku eta puntako ezpata dantzak dira, katean egiten direnak eta dantzariak elkarlotzen direnak ezpata luzen bidez, eta horien bidez sortzen diren figurak oso arrunta dira Europa osoan. Gero, desberdintasuna dator eta euskal dantzetako ezaugarrietako bada hori, bakarlarien lanean hor bereizten da eta hor ikusten da bakoitzaren tradizio koreografikoa zein den. Esan zuten garai hartan ensaiatzen hasi ginenan eta akaso Eibarreko eta Iruñeko ezpata dantzak lengusuak edo lengusinak izaten altzirela, gauza batzuetan dituzte antzekotasunak, baina Euskal Herriko gainontzeko ezpata dantzekin ere bai, ez? Eta gero, egon ginen behiratzen baita Kantabriako ezpata dantza batzuk, eta Ruiloban esate baterako egiten duten ezpata dantza baten urras bat ere hartu genuen, eta hemendik eta handik, ez? Azkenean da, ensalada bat egitea bezala, ez? Badituzu hainbat osagai, eta gero horiek erabiltzen dituzun, ensalada horrek alik eta zapore honena izan dezan, ez? Gu hortan saiatu ginen, eta, oierrek ere lagundu gintuen, Arriako dantzamaizuek, eta gero, Patxi Dabordak eta Iruñeko beste lagun batzuk ere, guk baino esperientzia gehiago izan dezaketenak, eta haien eta gure ideien artean, jan ginen pixkanaka hori sortzen. Gure kezketako bat beti edo zer, rekreazio edo proposamen plazaratzerakoan da ez dadin izan Marteko horrelako ekarpen bat, baizik eta gure kulturan erabat txertatuta dagoena, eta gure aurreko belaunaldiek eta ingurukoek beretzat lehen kolpean hartuko dutena, hau da, ez zerbait exotikoa bezala, baizik eta ez hau gurea da, ez da. Eta horretarako tribunal gogorrena publikoa bera dela, baina noski aditu bat eta ez nolako aditu bat, baizik eta Juan Antonio Urbeltz bezalako pertsona bat horrelako ibilbidea, ezagutza eta ekarpen garrantzitsuak egin dituena, dantza hori ikusi eta esaten duenean, hau, balekoa izan daiteke eta hau datorren ikuskizun honetan txertatuko dut, benetan jaso dezakezun saririk handiena da. Nahi dugu hori nantza izan dezan gure ezpatantzak, baina ezberdin du dadila, ez? Jendeak jakin dezan baita Euskal Herrikoa dela, baina Nafarroakoa, ez? Eta hor, pixka bat bereizgarri izan genituen ezpatak, egurrezkoak egin dituelako lesakan, ezpaten ordez, nahiz eta ezpata dantza bat izan koreografikoki, makilak erabiltzen dituztelako, eta guk esan genuen, egin ditugu ezpatak, baina makilien antzekoak izanen dira, egurrezkoak. Eta bestetik, buruan daramagun kaska, kapela loradun bat, Nafarroan eta Luzaiden, Baigorrin eta erabiltzen dituztenen gizakoa bertako inauteritako dantzetan, pixka bat hori Nafarroako ikutu bat eman nahian, ez? Eta hila da, 35 dantzariko talde bat ikustea guztiak kapela horiekin eta ikusgarri egiten da. Espazioak asko baldintzatzen du edukia, eta kasu honetan ez da gauza bera Arrateko zelaian edo Bilboko Harri Gantzokian egitea. Kode desberdinak eskatzen dituzte batak eta besteak, eta alde horretatik funtsezkoa izan da Juan Antonio Urbeltzen lana, bi ezpata dantzak elkartzerakoan eta baita ezpata dantza horiek eszenatokira edo antzoki baten pixkate haren neurri eta beharre izanetara egokitzerako orduan, eta emateko behar duen bultzada hori han ere distiratsu izan dadin.
Eibarko eta Iruñako ezpata dantzekin batera eskaini zituzten Arriagan borobilean dantzatutako eta abestutako neskadantzak, Irradaka izenpean, eta Irateko basoko herrietako ohituretan oinarritutako askotariko koreografiak. Hala nola kontradantzak, ingurutxo, Otsagiko dantzak eta zazpiantzak, eta abar, eta abar. Egia esan, jantzi aldetik, bestetan baino, zertxo bait, erresagoa zertxo bait. Azken fina gero, 84 uste dut dantzari egon gerala orain gontan, 84 dantzariri beren jantzia banatzea, eta gero esatea, begira, zuk hau dantzatzen duzu eta beste hau dantzatzen duzu, eta tartea daukazu aldatzeko, edo beste honek aldaketa azkarra du, eta beraz, aldatu zaiteztu dantza hontarako, gero besteari laguntzeko. Orduan, alde horretatik, asuri beltzen baino pixka bat erresago. Baina, zailtasunak azkenean dira, komplemento asko daudela, orduan horrek ere, beti ere, zaildu egiten du. Zer nahi duzu, ze dantza nahi dituzu, eta dantza bakoitza nola, hau ze jantzikin eta beste ze jantzikin. Azkenean, Juan Antonio berak egiten du bai dantzan programa eta bat jantzien diseinua. Lotura egin genduen sokadantzakin, zertaz bukatu zen espatadantzak eta irundarrak egin zuten Irradaka bat, berria da, egin dute aurten, San Fermin txikitu, kantatu dute, eta nik uste dut eredu bezala oso interesante da. Eta gero hor segida, sartu ziren Irradakan neskak egiten, hori nik egin duen koreografia eta nene emaztea, doinuak eta denak, eta nik uste dut da, zigarri polite. Emanaldiaren bukaera aldea, bai, kokatzen da, Otsagadia, erronkari inguru horretan, eta horregatik jantziaia dira bertakoak. Otsagiko dantzak, Otsagiko jantziakin, Kiuntuna ere erronkariko jantziakin, eta berdin, bukaera, jaurretako dantza, hortako dantza, bertako inguruko jantziakin. Iluntzen ari dire poliki dantzak ere, claro, normala da, zertaz gauz bada, esate baterako arrate, irailean, 8an, arrate da beste gauza, denbora ederra ateratzen da, hemendiak artean da, ikaragarria, edo San Fermin, San Fermin txiki, baina Oñamendiko herriak oso iluna dire poliki. Bueno, udaran, ederra dire, udaberri eta udaran, bai, baina segun zen momentuan, beti egiteko dantza ganbara batean, eta beti beste berotasuna, egurrak erretzen, eta bere usaiak, eta hola, da beste gauza. Lana da, eta toki guztietan bezala azkenean gure istiluak izaten ditugu, baina azkenean emaitza polita dela eta esaten zuna, bai pena merezi du. Hau egin dut, baina hau lortu dut, eta ni bertako parte naiz. Horrek satisfazio ematen dizu, orduan esaten zu,
Hortxe dago nire lana.